mekanikaria izango naiz. Kaixo, Alaia. Kaixo. Motorra apurtu zait. Konpondu aldi da zu mesedez. Bai. Ya está. Eskerrik asko. Venga, va. ¡Hola, Alaia! ¡Ale, ale! Zaintzen ditu persona eta maskotak. Zaintzen ditu maskotak eta medikuak. Gaixozito. Ez bazan, kalabazan, medikuak ez zaintzen. Zaintzen dute medikuak. Kalabazan, ez bazan, zardadia kalabazan. Ni handia naizenean, okina izango naiz. Esku ahora, botamos su bat. Gure dantza derra Gaur egingo dugu ogia eta ogia egingo dugu masamate eta uda eta harina eta harina.
Eta bain zementua, ez da, Ixan? Orain zementua maila jartzen. Berri zementua, ez da? Bai, zementu teilaia. Eta zementua teilaia.